Hau. Hau gu gara. Hezkidetza eta askatasuna uhinetara bota nahi ditugu. Ongi etorriak Askatasuna Institutuko podcastera. Gaur sexu heziketa. Kaixo, Sexua podcastan aurkitzen zarete. Gaurkoan podcastaren gaia aldatu egin dugu eta sexu heziketarekin arituko gara. Ni Iñaki naiz eta saio honetan 3 gonbidatu ekarri ditut gai honi buruz sakonago hitz egiteko. Unai Kaiet, Kaixo. Olaia, Kaixo. eta Oskia. Kaixo. Gai hauek oso tabu dira gaur egungo gazteriarentzat, eta zuek oso gazteak zarete eta beraz oso interesgarriak izango dira zuen iritziak. Bai, kaixo. Nire ustez, nire kuadrilan gutxienez ez da tabua sexuari buruz hitz egitea, oso normalki hitz egiten dugu horri buruz, eta berdin zaigu nahi izan neska, mutilak, edo berdin du norekin izatea hitz egiten dugula normalki sexu heziketari buruz. Zuek zer iruditzen zaizue pornografiaren ingurua eta horrela? Nik uste dut gaur egun gehiago hitz egiten dela honi buruz, baina oraindik pixkat dago dela eta pixka bat kostatzen zaigula gai honen inguruan hitz egitea. Pornografiarekin jarraitzeko, uste dut gaur egun arrisku bat dela, ze sexu heziketa gutxi dago eta gazteria askotan pornografia hartzen du sexu heziketatzat, eta hau arrisku bat izan daiteke etorkizunerako. Bai, gainera hori, teknologia berriekin eskurago dugu pornografia ikustea, eta batez ere pornografia ikustea ez dugu erakusten batzuetan errealitatea eta babesa eta gaixotasunak ekar ditzaketela sexu harremanak izatea, eta hori pornografia ez du erakusten. Bai, nik ikusi dut beste podcast batzuetan horrela pornografia egiten duten jendea, eta horrez dute ia inoiz erabiltzen babesik eta egiten duten bakarra da proba asko gaixotasunentzat, baina hori ikusleak, pornografia ikusleak ez dute ikusten hor atzeti dagoena. Orduan pornografia ikustean babesik gabe eta horrela uste dute hori normala dela eta hori ongi dagoela. Orduan, praktikatzea babesik gabe ikusten da oso normala dela eta hori arazo bat da gazterien artean horrela. Bai, hori, azkenean, esan daiteke ez, pornografia dela fikzio bat edo antzerki bat ez, eta hori esan dudan bezala arriskuetara eraman aldu adibidez babesa kontuetan ez. Nik uste dut gaur egun gutxienez kanpaina asko daudela babesa edo adibidez jaietan badaude askotan txokoak kondoiak eta gizonezkoen kondoiak, emakumezkoen kondoiak, gero ere zerbait gertatzen baldin bada pastillak, hurrengo egunerako pastillak eskatzeko leku asko daude, eta nik uste dut hori ona dela eta hobetu dugula, baina oraindik falta zaigu ez, pixka bat jendea kontzientziatzea eta hastea pixka bat sexu heziketari garrantzia ematen. Bai, esan duzunarekin ados nago eta hori uste dut ondo dagoela leku jakin batzuetan kondoiak eta egotea eta hori babestuak egoteko, eta beste alde batetik esan nahi dut adibidez informazio gutxi daukagula, orain informazio gehiago daukagu, baina ez daukagu beharrezko informazioa eta horregatik uste dut informazio gehiago izan beharko digulako. Ados nago zurekin ikastolatan ekartzen dute norbait, informazio hori daukana guri jakinarazteko, baina orain dire iritziz informazio gehiago falta zaigu zeren azkenean dago jende asko oraindik ez dakiela zer gertatu daiteke kondoiak edo babesak ez erabiltzeak, eta orduan informazio hori informazio gehiago izaten badugu orduan igual saihestu daiteke brazo hori. Bai, nire ustez baita ere
Ez dago informazio gehiegirik, naiz eta eskoletan urtero pertsona bat etorri azaltzera ia kurso guztietan, bakarrik urtero bakarrik agian dira 2 ordu eta beti da berdina, beti esaten da berdina eta azkenean jendea hasten da ez joaten tailer horietara eta horrela, orduan azkenean beti geratzen gara berdinarekin eta ez dugu beste modu batean edo horrela ikasten eta hori. Ados nago ere bai, baina nik uste dut gaur egun ja informazio asko dagoela, baina gertatzen dena ez daukagula moduak gazteriari jakinarazteko informazio hori, bai egia da, esan duzuna zuk aiet dela sexu heziketa klaseak oso gutxi daude, hori egia da, ez gehiago egon beharko lirateke, baina ere bai nik uste dut dauela beste talde bat garrantzi asko duenak, eta da familia, nik uste dut ere bai gurasoak haien seme alabeekin eseri beharko liratekela eta hor gai hauei buruz hitz egitea, askotan nik uste dut arazo izaten dela nahiz eta ikastetxetan gai hau erakustea, familia artean edo zure etxean ez baldin bada ezer hitz egiten edo oso gaizki hartzen baldin badute gai hau, azkenean ez du bezertarako balio ikastetxean ezer egitea. Baina, bueno, denbora bukatzar dago, beraz, amaitzen hasi behar dugu, espero dugu gustora egon izana, hirukote, eta hurrengor arte. Agur! Hau da. Lehenengo batxilergoko ikasleen euskara eta hezkidetza proiektua. Mila esker hor egoteagatik. Agur eta ongi izan.